ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, atxaldeon eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugun Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokuen munduko gaurkotasuna, bai Euskal Herrikoa eta baita nazioartekoa. Astero, ostegun atxaldetan, 6:00 egiten dugu Twitchen zuzenean, eta saio hori bera, astearte gauetan, 12:00 naiz irratian FM-an eskaintzen dugu. Gero hortik aurrera, YouTubeen eta edozein podcast plataformatan eskuratzeko aukera izango duzue. Bideojokuen munduan jasotako albiste esanguratsuenak eta abare saiatzen ga ekartzen, baita analiziak, eta beste edozein bitxikeri euskararekin erlazionatuta egon daiken bideojokuen munduko edozer. Nerekin dago, betiko gehienetan bezala Lander, haupa Lander. Hau parratsaldeon. Eta gaur, aritzen faltan, hori pingi dugu, berai, horren beste gustatzen jakon txakur bere fantasma izango zana, ez? Azkenean, karo, hau irratian entzuten zabiztenak ez tozu ikusiko, baina baukuz aukera gero baita saioa ikusteko eta bentzat biztasoa jotzeko, ez? Txakur bat ipingi dugu aritze egongo litzakeen lekuan. Gaur, egun berezia da, izan be neunabil errealizazio lanak egiten, eta Damien da masterra gaur. Eta lehenengo aldiz, ari naiz honekin, eta, karo, ez da horren erresa, hitz egin eta gauza kontrolatzea, aldi berean, oseke, batez ere saietuko gana da, soinua alik eta onduen entzuten, edo zer gauza gaizki dabilela ikusten baldin baduzu mesede txatetik esan, eta, barkatu gaizki egindakoak, eta espero, holako atzalde politz bat pasatzea, ero gaua politz bat pasatzea. Ondo joango da, azken batien aritzen mamu da borre, dan hori vigiletan ez? Hori da. Eta besteri barik, albistetara pasatuko goa, Lander? Eurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, ikusten dozen bezala, normalia baino traketsuago, baina bertan ga, eta Lander, azaroan, ze ekartzen dozku azaroak? Bai, egiz izan, beti joratu elizien dugun gai bada, ez da, hilabete hasik eran apurbete, hilabete horretako joku handirik edo estrenaldi handizinak lantzi edo esagutzi ez. Eta hori zain gogu, nuntxez, azaroan sartu gara ja, eta egiz izan bideojokuz gainezka dator, ze joku potente pila estreniko dire. Orduan besteri parik aukeratu dugu zulan handizinak, gehitxu hau dauz, baina horretan sartu barik labur azalduko dugu zentzu datozen, ez? Lehenengoa izango zen, azaroak 8, estreneko zen joku bet, Sonic Frontiers, dala Sonicen, ez da, Sonic trikur dinen joku barrize, PC, PlayStation Post, PlayStation Lau, Xbox Series, Xbox One eta Switch, hau da plataforma tanatan, gaio mugikorreken dute, jasoko dabe Sonicen joku barrize, ez? Joku berritzaile izango dela, esan behar dugu, edo bentset hori dirudi Sonicen salientzat. Ze, mundu irekize ikusko dugu, ez dakiz lehenko aldiz badan, baina olako mundu benetako irekize dana bai, uste donik, Sonic barruen. Egiz izan olako Breath of the Wild moduko mekanikak edo bentset jokagarretasune eukiko da lamoten dugu, zure ritmora esploretiena ez, eta aurrera datxera biltziena. Baina, Sonicen velocidade edo abiadura horregaz, ez? Egize da salien posa zein aserrie eraitxie lortu daben joku dela, ez? Mundu ireki horrek esan behar dugu besteko horren itxura ona. Baina gero bai badekoz beste tal batzuk edo, dizela holan joku zarratako munduek edo beste dimentsio moduko batzuk. Eta horretan bai ikusten daia, 3 dimentsioko Sonicen jokagarritasun edo ondo manteltzen dela. Edo bentsat itxura hobi edekola. Orduan, azaroaren 8 ikusko dugu azken finien, joku honek benetan merezi da ben edo ez. Eta benetan izango da, Sonicen itxulerie edo iraultzie edo danadalakoa, ez da? Bai, itxura txukuna dauka, ez? Azkenean, itxura ez da, Sonicen nire ustez erroa, eta jostagarritasuna bai, orduan, karo, trailerrak ez da itxura dauka, pelikulak ez da exitu dauki dabe, oso momentu honean dago, ia asertatzen daben, ez? Eta sartzen daben joku hau, ez da egin dola esan,
Hall of Famero, hola, Bai, hola eski, ezagutzen da kontu lekuetan. esan, hori, lehenengo trailerrak oso antzeko zirela danak, eta kusakitxira gusten bien, olako, jokarretasuneko geldoa. Eta denpori egaz, kosteiak baina bai jundiria apurka-apurke hobetzen. Orduen, da bainoko bilur hori ez, ja zelan urtengo daben, baina esperantza gehiago bai emoten du jokuek. Bai, hor, argitaratze datza azarua 8an, eta segaren arribitxia, ezta? Zalantzari parik, Sonic beti izen da, eta beti izango da segan maskoti eta, ez, pertsonari kutxunena. Eta orduen hor maila mantendu behar dabe, ikusko daia zer lortzen daben, eta zer ez. Jarraitxingo dugu nahi badusun, Damian, ze urrengo gunien, azaroaren 9 zen, dator segurenik urteko joku handizinetako izango dela, dana, God of War Ragnarok, Kratosen eta bere seme Atreusen, ez, abenturan jarraipena izango da. Kasu honetan PlayStation 5-erako joku handi hortako bat da, baina PlayStation 4-ako bebai kaleratuko dabe. Alan dabe, esan bida hori, ez da, tal grafikoa kristona dela, sekulako itxurideko, bai eurreko belanga dizen bebai. Eta hori ikusko dugu, eurreko God of Warren hasibien hori, reinicio edo reboot horren jarraipena dana, ez? Orduen, lepogo kamerik dugu Kratosen aldetik, mundu, ez da irekize guztiz, baina atalka banatutako mundutxu betor, sekretu pilo bategaz eta jai pilo bategaz espluretako. Eta, Ragnarokari aurre itxeko edo biherrizin hori, ez? Skandinavia, mitologiko, apokalipsis edo amaiera horri aurre itxeko, lanin ibliko gara Kratosegaz. Esan dugun, ez? Trailerretan ikusten dana apartekoa da, eta egiz izan, Sony Santa Monica estudioan, zemat urte dara gozun, ez? Jarraipen baten itxaroten, zeurreko jokueia cliffhangertxu bategaz amaitzen da, eta horregaz jarraitzuko da zuzenien, ez? Bai, nik uste dut, hor klabia dela, ez? Komentatzen dozuna, rebootan kontu hori. Nik ez da jolastu, God of Warretara. Eukidot, eskura, baina, etxa zuertau, baina behin baino gehiagotan komentatu dugu, ez? Reboot honek kristonetako asiertua izan dela, reboot hau, erentzat, eta de hecho komentatzen, ez? Sarretara jolastu eta gero reboota, eta nik uste dut, nago ziur, igual esatu ez da zuen eset, baina komentatu izan dut zela, jode, reboota berak merezi dabela geixen. Bai, zantzari parik, Eta kristonetako jokua diela. Zalantzara parik, zarrak ez dut esango, sartu dizenik edo denpori egazia, zarkitu behatu dizenik, baina bai bada igual gaur egun hartzeko apurrete gatza ez, jokarretasun honadek, ez deko beat'em-up edo hagan slash moduko hori mekanika deki ez, askori komplike barik, baina gero mitologizen arloa eta pertsonalizik eta oso ondo dauz, borrokak eta kristena dire, baina reboot honek ja beste kutsu bat emote dutxo Kratoseri, ez? Semiegazteko narremana eta mundue bat izberdine da, eta beste rollo badeko orduen. Ez badozun jolastu God of War zarratara, rebooten lehenengo atal hau osa proposa da azteko. Seganera, azaldu itxetxo apurka-apurke Kratosen hori, ez da? Iragana eta nundik hasidan, orduen apurrete Atreusen bere semien begizatik ikusten dozu, bere aitzek zerren daben. Erosten dotzut, benetan itxura politxa. Ez dakit hau Steam Deckan mogituko daben? Bueno, PlayStation 4 izen darik espero da baietz, ez? Kometik urte betera edo ikusko dugu, segurenik. Ikusiko dugu gauza da, hori, espero baietz. Hori ze da. Urrengo joku handize ikusko dugune azaroan, ja apurbete, ekoizpen handizek edo itxingo duguz momentuz, ze izango da olako joku independente bat, ez? Somerville deitzen da, segurenik ez duz ezagutuko, euren estudizioa bez, Jumpship deitzen da estudizioa da, baina sortzaile, segurenik bai izen ez espadan be, Dino Pati deitzen da, eta bera izen da Inside eta Limbo ezagunen sortzaileetako bat, ez? Somerville honegaz antzeko egituri ikusko dugu, olako aventura oso gidatu izango dela moten dugu ez, historizek edo pertsonaizek bentset garrantzi handizekin aventura bat. Eta kasu honetan, bardatze izango da estralurtarran inmino bat, familia bat kontrolateko dugu, familia horretako pertsona desberdinek kontroleta ganera, eta hori, gure helburu bizirauti izango da, erabakizek hartunde, eta bueno, talerri ikusten badozuen, munduen gerra leberri segaz bantxekotasun handizeteko, ez? Hauze estreniko da, azaroaren 15-en, PC, Xbox Series eta Xbox One kontsolotan. Benetan, aldaketa itzela, ez? Limbo eta Insidetik.
Eta gero, ezaguna, osea, hitze jaten ezaguna, irakurri dutelako zure albisteak, batez ere. Eta gero, bueno, azkenean Inside eta Limbo be dielako bi buke insignia, ez? Zentu horretan. Xbox 360an etara zeben, Limbo. Uste dut, barnean, ez? Ekartze zeban. No, seguro horretaz, baina bai oken arrakastan dize Xboxen hori daukat aldetik, buruan, zetorrela kontsolakin ja. Instalatu barik edo. Zelik, ez dugu igual diseinuaren bat edo olako zerbait, Hori igual bai. Hau somerbilbe bai, igual ez da horren ezagune, baina 2017 zen iragarri bien, eta nik uste dut, eiru edo asokan diren batetik paste dela, orduen hor, ez da burunatxien egondan joku horretako bat izan da. Oso ondo. Eta aurrenengo dugu, azaroko azken estreinaldi handizegaz, eta penetan estreinaldi handiz izango da. Ze Pokemon Scarlet eta Violet, helduko dire azaroren 18 zen. Kasu honetan Switcherako esklusiboa izango da, ez? Betiko moduen, Game Freak eta The Pokemon Companyin eta Nintendoen arteko harreman estu hori mantentzen jarratxuko dabe. Eta, bueno, hainbatetan indugu berba bi joku hauneri buruz, irratsaioan ez. Kasu honetan behin mundu irekire pasiko gara Pokemonegaz, paldea deitzen den eskualdien. Eta, bueno, barduen, esplorazioak beste hartatz bat, beste zute bat izango da jokukoa, baina lan dabe askotan erakutsi dabez, karriko dazen berritxasunek historia aldetik, ez? Gure olako helburu desberdiniko dugu, gure akademi zen, Pokemon barrezek goa izelan ez, abilesi barrezek, komente gendun, ez da espaldi, ez zelan gure Pokemonan moti aldatzeko hor mekanika barri bete egongo dela, hau izango da atalonetako megaboluzioan edo Gigantamaxen pareki die. Orduan, hori, berritesun asko datoz, Switcheko aspaldiko Pokemonik handizina izango da, zelantxari parik, ze askok, hori, espada eta eskudo honek, Sword and Shield, ez teko guz horren goizen zaga barruen, baina honek emoten dabe bentset beste maila batera eruteko asmoa gazatuzela. Oso ondo, bai. Potente, orduan. Bai, ezaroa benetan. Bai, gero Pokemonera, gauza asko irtetzen da bizen sensazioa dauka eta espaldian? Bai, ze pasa, bueno, ongo urte hasik eran jaso genduen Arceus, horren aurretik remakeek ez, Diamante eta Perlanak, orduen topera da, egiz izan, nik eneban espero horren harinatatie Pokemoneko joku antibet. Eta gero Arceus izan zen bai eta ez bat, ez? Pizkat, neko kritika aukize ban. Eta ez dakit izan dan, bueno, jarretuko ideia politzen Arceusena, baina nik uste ezpila oso ondo eruan. Alan dabe, bai gureko neban antzeko joku bete, hori, idea horrek jarraitzute, apurrete datut eta hobetute, zalantzari parik. Eta igual hau izan leike? Beste rollo bateko, lezute kutsu bateko, hau Pokemon klasiko hau da, Arceusen, hori, ez da, borrokak eta gote ziren, da Pokemonak garrapetan abiltze zinen, baina beste helburu batzuk ikitzen bazen. Azkenien esplorazioa eta apurti historize jarraitzi, ez, hemen Scarlet eta Violet, oiko Pokemon aventurak izango dira. Bai, uste dut, bai hartuko da bezala ez aurreko joku horretako oinarrizek, batez be atal teknikoari dagokizonez, eta ikusteko dau ia benetan hobetuko da benedo ez, atal grafiko hori buruz hainbat iderazen dugu berba hemen, eta batzutan bai, beste batzutan ez, oina askok dinue, azken bidizoatan hobekuntza bat nabari dela, nien hau horren seguru, igual, testuraren bat edo beste bai badago goto, baina... Gero sorpresak ematen ditxo, Switchak. Ez dakit, Bayonetta irukin eta jendea oso posik omen dago. Bai. Oine gitxistrena Bayonetta iru da sagako honena da lasatzen da askokia. Denporik zertin jaume bai. Hori da, ondo baderitzozu urrengora paso genke. Edarto. Eta urrengoa izango zen Steamen berritasuna dauzkagula, azkenian, eta itxointzen genden berritasun batzuk, ez da? Eta, bueno, kontua da, Steamek ordua zan, eta indabena izan da, bilatzailean euskera filtratzeko aukera esarri dau. Bai, besteak beste, bosteun hizkuntzan artean edo, ez bosteun ez, baina eun hizkuntza. Eun da piku dire, bai, eun da piku. Bosteun asko da. Baina esaten dutena da, bueno, ez da izan eser berezia euskararen alde eta eser, baina oso ondo etortze jaku guri, azkenean basegoan komunitate baduaino gehiago ez, hori eskaera hori egiten, eta azkenean, Steamek, ez dakit, entzun egin dau eta aktibatu dau. Egia esan, hauia, genek isen gertatuko zala, baina atzeratuta zen bizen, hilabete bat atzeratu dio, kerrez baldin banago.
Bai. Eta, bueno, azkenean euskeraz daren jokua bilatzeko aukera dago. Orduan, pausoak izango lirak ez, bilatzaiera sartu, eskuinean, behian, egoten da hizkuntzen iragazki bat, ados? Hori aktibatu, eta gero ja, listo, inbegosuna da, aukeratu hizkuntza, hemen, notizian ikusten dan bezala, bai? Horre, simplemente bilatu, eta esan, hizkuntzagatik iragazi, aukeratu hizkuntza, eta ja bilaketetan... Eta bakarrik euskerazko jokoa garatuko dira, bai. Hori da. Ero zuek aukeratzen duzuena. Eta, a ber, ze gertatu da honekin? Arazo batzuk identifikatu diela, ez? Euskeratuta darela adierazten daben hainbat joku, ez dare lokalizatuta. Hau da, azkenean garatzaileak badauka aukera ipintzeko, nahi daben hizkuntzak, ez? Eta badare kontu troll batzuk, joku troll batzuk, darenak ipingitza ez da gizan bat hizkuntzatan, eta ez da nahegia. Bueno, honekin kontu izan beharko dugu, bai? Eta beti dago aukera txekeatzeko gamerauntziaren horri aldean, segu saiatzen eguneratuta izaten zerrenda. Bai, hori za, kaso askotan bai ikusi dugu hori, ez da, ez tekila testurik, eta kaso horretan bagaratzaileek motetxola hizkuntza danatan dagoela, eta listo. Orduen, karo. Baina menua edo zerbait, egon biako litzateke euskera, ez da gongo. Kaso horretan igual ez da menurik bez, joku zuzen, vale, izan dirio joku oso txikizek, eta oso minimalistak, eta igual jokure sartu zuzenien, eta listo. Bai. Bueno, kontua batez ere hori, esan dut, kontutan izan, igual be olako jokutan ejatzen porta asko. Ez, hizkuntza egotia edo egotia, baldin bada adibidez, euskeraz bakarrik ulertzen den ume batentzat, edo segun kasuan kasu ez, baina baldin bada zu nahi dozulako euskeraz jokatzea joku batera, erosi behar baldin badozu, bilatu estimen eta lasa ibili, baina erosterako orduan txekeatu, ez? Ze adibidez, Lander Reto Pausoan joku baten kasua, zegoan euskeraz ipingita, eta zenbat eurotan saltzen jokua? Baize, €1 ziren, da ikusten da berez irudize kasos joku eskasa dala, ez da bela horren beste merezidu. Hor nolako trola badauz, eta kasu batzutan oso argi dago bez, hori ez da bela euskeraz egongo, eta igual beste hizkuntza baten bez, Euskalo. Bai, eta Euskalo zedan be, joku igual dara bideo bat eta lau argazki, Euskalo. Hori ze. Odan kontu zibili. Bai, olako pasan dire, estimen zoritxarraz, bai. Hori da. Eta, bueno, beste izango zen, Steam Picture, dagoela baita, eraberrituta, a ber... Hori da, eta Steam Picture bera publiki dabe ordenagailu normaletarako, ez? Bertxino barriz, oinartien Steam Deckan egondan bertxino hau, baina ikusi badozuen Steam Deckan interfazien irudize, hori ze bera edozein ordenagailutan erabiltzeko aukeri jarri dabe. Hori da, baina beta bertxioan dago, eta ez dozu zuzenean instalatuta izango, orduan joaten basate Big Picture-era, ez dozu izango oraindik ipingitu. Eurreko bertxinoko zu hori da. Orduan, oso ondo dago asalduta gamerantzeko albistean, daukazu asalduta, pausuz pauso, nola egin ipintzeko beta hau, eta, bueno, nire ustez benetan merezi dau, ze egia da Steam Deckerako lan handia egin dabela, eta oso erosoa dala azken finean dagoen modua, erabiltzeko kontsola baten bezala, interfazetik nabigatzea oso erosoa da. Hori, aginti gazbasa bizen batez be, pila eskartuko duzu, dozein gauza etxeko, ez? Azkenien, aukera dana deko Steamekoak aginti gazera biltzeko, bestela nahi baduzu sartun, ezarpenetara da nadalakora, sagu erabili biherrien, sufridien gozu, baina kasu honetan, oso ondo da, eta nire bentsat diseinu barrize, asko guztia date, aurrekoan egon ginen apurut eztabaidatzen Telegrameko taldien, ez? Batxuntzako horribili ezala, eta, nire bentsat asko guztia date, bai egize da oinoko akatz batzu deko zela, batxetan nire pasai date, ez? Igual, koiko menuren baten horra tasketa geratzen dela emandoa. Baina bestela nire pila guztia date, eta egizizan eurreko bi bertsinetatik, bigarrena, oinarte egondanak 10 urte dodeko, orduen saltoa nahiko nabarmena da. Eta interesagarrezena da igual, agintientzako Steam inputen bertsinera berritu ez, zukia Damian erabilizu Steam Deckan, ez dakitze kontroletan dozun edo sartu zaren asko... Bai, bueno, eta nik, de hecho, Big Picture sarrian, bakarri sartzen nintzen, aldatzeko manduan perpetateak, gero geisteko komunitateko manduaren konfigurazioaren bat, olako zerbait. Eta bai, egin behar izan du joku batentzako edo, ondo funtzionau zedin, manduaren inputa eta pixkate tuike hau. Ez asko, baina, bai, justokoa indot.
Ba, niretzat betxete diseinu barrienetan oso nabarmena dira aldaketak, beste aukera batzuk eskantzen dutuz. Eta gaur egun, eske, benetan, gozamen bada aldatzen ibiltzi pipa, ba, igual kontrola ematen destabiltzu, edo danadalakoa, edo sartune komunidadiek partekatzen dauzen euren kontrolak, anera askotan ez dakitz. Emuletzairen bat, edo retroark erabiltzen badozun, eta joku barruen bat zauzen, zoaz ez zinimi putera, eta ja berez emuletzai horrentzako kontrolak galtzea txuz, ez? Edo bentset mekanikak orduen. Jo, eske oso eroso da, pasada bada, nitzako zer sortu da ben. Eta untxe gaur bertan atara da ben eguneraketa bategaz, ondinok eusatxo gehiago itxu da bez, ja asko eskatze zirenak. Ustote bertsio zahar baten egotezala adibidez, Big Pictureen, baina untxe barrizin ez dagoen, switcheko botoiek aldatzeko aukerie. Ba, hori, ez da, Xboxeko mandoan A-beko aldien dau, bez guinen, ez? Eta switchen alderantziz dauz. Orduen hain Steamek, barabiltzen bazun olako mando bat, eta guk adibidez gemera untxean badeko guz, automatikoki dana buelti emoteko aukeri emoten dutxu. Orduen, eske, errastasune direk. Bai, zuzenean, zanbarik banan ez dakiz esate, hau da nire diseinua, ona pasatu. Hori da. Eta hori, txorrada da berez, baina pila eskertzen da klik batera eukitxea. Komunitatean manduen konfigurazioa bajatziana da onena. Bai, zantzari parik. Hori, jolastu behar baldin badozu, igual bere segurako eginda dagoen joku batera, olako gauzak, kristanetako laguntza izan da. Bai, edo txorraden, badekona, badibidez, Zeldan PC-ko portien, karo, menu atateko, ez dakiz zetela nuntzen momentuen, baina neban asmatzen. Eta bilatzen ibili berrien, zuzenien sartu nintzen Steam inputeko aukeratara, egon zan bertan bat, eta ja segidun jarri neban. Zaulako txorradatxuek ez, baina temporia horretzen dutxu. Azkenien, PC-ko, kesa handizinetariko ari da, ez da, zema denpora mon bierdozun, gauza konfiguretan edo aldatzen, eta honek bentset, mandoan kasuen asko errazten duz. Honek simplifikatzen dago, ez? Azkenean PC-an konsolara urbiltzen dago PC-a. Hori da, zantzari parik. Oso ondo. Ba, bueno, notizia honak, Steamen partez, eta beste albiste batekin gatoz, azkenean PlayStationek realitate virtualeko bigarren bertsioa atera dau, bai, holako set bat, PlayStation VR 2 deitzen dutze, eta, bueno, gailuaren nondin orakoak jakin ditugu azkenean. Batez be hori, ez da, argitalpen dati hori zendala jente itxadoten egon dana, eta otxaiaren ogeta bizen, azkenean datorren urtien kaleratuko deusonik, baina egiz izan beste alde batetik etor da kolpi, ez? Prezizan aldetik. 600 euro. 600 euro. A ber, golpia. Ez que hemen mundu bada, ez? Azkenean, zeintu dire famosuenak. Nikola, ezagutzen dituteneak die Oculusak alde batetik, Oculus bat eta bi, gero Lenovo Explorer horrek, bueno, batez ere gu dauzkagulako, ez dira ezagunak. Gero dare, Valveko Indexa, bai. Indexa, ero, bueno, Valveko VR-a. Eta gero daukagu Oculus Quest, Quest, baina hau erabiltzen be bai PlayStation-ekoak, bastante. Ez nago seguro. Questan merkiena, hau Quest bizan nahiko merketxue da. 300 euro da zegoan oin aspaldian, baina, karo, nik uste bajauta zegoala bastante prezioz. Eta Steamekoa zen balio zegoan? 1.000 euro dolako astakariren bat. 800 eurolako zehoz ofertaki, eta hola. Orduan, prezioa 600 euro. Pentsatzekoa esan, nire ustez. Dagon bezala merkatu momentu honetan, nahiko normala da. Hau, eta hau da nire ustez metaren arazoetako bat, ez? Komeni da eukitzia mundu guztiak VR batzuk? Ez dakit, karo, eske mobilean egiten dan realitate virtuala eta VR batzuken ikusten danera kiston aldia dago. Baina... Eta egitze dabe bai, kasu honetan, ez da barretxasun asko dakarzela, eta batez ben mando aldetik, ez? Aginte horrek PlayStation bosteko agintien gauza askotxu da dakarre, hori irude audioa eta logo kontuek. Baina alan dabe, eski 600 euro, karo. Bai, esaten dozu, zela lortuko dabe jendiaz urbiltzia ontara. Basaia da. Baina beste alde batetik ben nik uste dut apostu ona gala. Horrek evoluzionatuko dau pilo bat merkatuan. Nire ustez, jokuetan ja ikusten da saldo handi bat, ikusten gabizena. Dauden jokuak garatzen, Horizon edo, bueno, pantailan ikusten gabizena, azkenean da Horizon hori azkena barrizateko da bena. Bai, berria. Esan dozu, jode, olako joku bat VR-ean beste gauza bat da. Ezkenean da Alixekin gertatu izana, ez? Hortura arte bazeren, VR-ko joku pila bat,
baina hain benetan dago izu AAA bat VR-en, eta ostia, esperientzia benetan ona, ero brutala da, impactantea da. Bentzit honena Horizonena grafikoki, eske zorratzeko da, Hori VR-en Ez que pasada VR-an da. barrutik, olako gauzak kristonetako importantzia dauke. Eta baldin bako aukera probatzeko benetan gomendatzen dut. Gero beste gauza da hori, 600 euro balidan neinean, mundu guztiak izango dela erosi. Hori da, azkenien, karo, baina gero bai hartu izoko duten zenbat joku egongo dizen, da benetan berezi dute da ben erosti, ez? Azkenien, vale, Horizon, Resident Evil bilatzen VR bertxinoak iragarritze. Resident Evil bat, VR-an, da esperientzia Bihurriko, totala. Ez, azkenean, olako gauzak igual merezi dabe erostia lagunen artean, olako gauzak. Adibidez. Baina hori, ez da gero hortik kanpora joku nagusizek PlayStationekoak ez badizen VR, zapenetan sartu guzu zireunero kontsolien beste edo gehiago azkenien. Bai. Hola da, ez da broma bat. Baina, benetan txulu da, bai. Diru asko da, bai. Hori da. Iragarri dabe, ez, 11 joku. Bai, hori da, oinartien egon dira iragarritze Horizonena, Resident Evil Village, eta beste 3 usteot, Star Warsena bat, Walking Deadena bat, baina 11 joku barri iragarri dabez, eta tanetari dago egitzen, hori ondoin dabez, genero guztiak ikutzen dabez. Galdetu benatzen, Star Warsena nabiak idatzekoa da? Ez dut uste, oinartien atata gondan bat da, enaz goratzen oin izenagaz, nahiko izen berez izukitzen man, baina hau egoinen dabena da uberrerako moldatu. Vale. Ez da, uste zelan da, Squadrons ez da, Ez que nere ustez, Star Wars benetan oso ondo funtzionatuko leuke VR-ak nabien joku batekin. Squadronsek ikutzen man, adibidez, VR-na, eta oso ondo inge daube bai. Gero joku hona badan edo ez, esan txarra bez, baina igual ez da horren beste merezi du. Baina VR-gaz asko iragazi behar du, seguru. Bai. Guzti izadoz, nenoan ipintzea Resident Evileko bideoa, baina, bueno, adina restrikzioagatik, ez da batzen, ez da dipingiko. Ez da pasatzen ezer, hori albistean sartu eta ikusi nahi da benak. Igual egokia da, bai, Nik ez dut esan, baina igual YouTubek esan da kontuz, txo. Baina hori, hortaz aparte, 11 joku horren artien, danetarik ikusi dugu, genero askotarikoak, Cities Skylines da olakoak, ez? Falta motatzen dut, VR-ko joku bat, badarela, baina hori, nabiena, eta igual olako IP potente batekin. Ze azkenean, ideala da, zuzare jarritza zure zilan, daukuzu bi mando mobitzekuak, gero ja egiten da benak nabia mobitu, eta da kotxien jokua bezala, volantia pedalak eta VR-ekin, ia, da guztiz inmersiboa. Kasu horretan bai, eta hori oso guapo izan bida. Nik uste besta arazo bat dela, ez dizela danak sartzen, VR-en moduen, bainoko Xbox eta Nintendo ez da sartu gaino, segurenik. Kapoan garatu dira, orduan garatzaile handi askok dira, zertarako ingo dugu VR joku betez, gero ez dugu salduko. Orduan igual hori falta da, hori bultzadatxu, azken bultzadatxu hori. Karo, eta bueno, horregaitik esatu, eta postuak egitea enpresak honen alde, niri ona pentsatze jatela, ze azkenean demokratizatu leike bai, bai aparatua, presioak eta guztia. Etorkizun batean, eta jokua baldin badago, edukia baldin badago, hori igual bultzatuko da. Baina, egia da momentuz, salvajada badala. Bai. Eta batez eroen grafika, kontsolak, dana dago garesti. Gogoratzen da, lehen antzine, hasi zirenien, lehenengo Oculusekaz eta, igual esaten zenun, ez? Oinoko asko balizo deu, baina etorkizunien joku pilo hongo dire VR-koak. Eta oinoko ez da bermatu guztiz, eta gerotako saia hau eitzen da, sartzi, ez? Bai, guztiz ados. Nikolardik galdetzen dugu txatien, ia garestiz izango te dan, PlayStationen VR bi hau. Eta hori lehen komentu dugune, 600 eurotara argitaratuko da otsailaren 22. Eta gero aparte egongo da beste bertxine bat, Horizonegaz, aipatu dugu joku honegaz, 650 eurotara. Bai, oine nola saltzen dituen 80 eurotan jokua, 30 euro aurreratzeko aukera, baina alatabe dirua bada. Bada. Bale, urrengo albistera saltiko dugu edo, Damian? Albistek izan maitzeko. Ze euskarazko azken bideo jokue aurkeztuko dutxu egu, oingitz ezagutu dugun jokuet. Unicorn Wars deitzen da, igual izenburu ezagun etxe datxu ez, oingitzi estrenedan filme baten oinarritutako jokue da, ez? Android eta iOS gailu mugikorretan estrenatu da, Play Store eta App Store bidez deskarga aldozue. Eta da runner estiloko jokuet, ez? Hau da, horren beste bidez mugikorretan ikusi dugun jokue. Gure personaie automatikoki doa aurrerantza,
Eta guardoratu birko gara, salto eitzen, pantaiako ezkerreko aldien sakatute salto ingo dugu, edo salto bikoitza. Edo eskuineko aldien sakatute, tiro eitzen edo eraso eitzen, ez? Alik eta denpora gehizen iraun birko dugu pantaiatan, txaizek agartuko dakuz, oztopoak ikusko duguz, eta horretaz aparte, domina batzuk, medaia batzuk batzen ibiliko gara, aurrengo mailak desblokietako, ez? Dev Games Studioan lana da, eta hone dinoenez, erdi prozeduralki sortutako mailak ikusiko duguz. Zer esan dago honek, oztopoak eta arerizioak ausaskoak izango dizela, eta ez dizela beti bardinek agartuko, ez? Online erronkak eta klasifikazioa dekoz bai, eta, bueno, egiz izan hori, euskeraz dau, testuek bai badauz euskeraz, baina zoritxarrez, gero bikoizketie gaztelaniaz dau. Penie da, ze filmi bera bai euskeraz estrene da, eta ez da desaprobetxe, ez, bertako klip horrek jokue promozionetzeko. Bai, a ber, beste bertxingaren batean edo, ondo ongo zan, ez dakit gero espazio kontua, edo olako zerbaitek eragin izako da, baina jo, Bai. Politxa izango zan. Ez? Egon da, zuk esatu nozu mesela, ja, egindako lan bat izan da, zergatik ez. Baina arrazoi diko zu, azto pentsa horretan, hori espazio kontuena askotan audizioak eta dire geizen okupetan dabenak, batez bez pausen konprimi dute, orduan. Ez dakit, olako aliritzira esan dut, baina, jo, bueno, doako joku bat, euskaraz eta itxura politxa dauka. Bai, ganera, filmi promozionetzako estrena da benez, esteko ez iragarkirik, ez mikroordainketarik, ez ez, orduan zentsu horretan bentset txukuntxu da. Eta hori probegura da zuen, esan dute moduen, ez? Unicorn Wars, Play Storeen deko zu eta App Storeen bebai, tabletan txako edo mugikorrentzat. Oso ondo. Beste albisteri daukazu, Lander, edo pasatu? Bai, nahi baduzun, pasadan hastien, aipatu barik geratu ginen, igual hori ez da denpora aldetik justo bilginelako, baina oingitzi Square Enixek aurkeztuan Final Fantasy amaseiko albiste, trailer barriz ez, eta esan biherot kriston itxuri dikola. Lehenengo trailerretik ja nahiko txu guzti jaten Final Fantasy hau, baina denpori gaso hobetzen doaz, eta gerota leku gehiago erakusten, gerota pertsona gehiago, eta borroka bebai erakusten dabiz. Penia alde batetik, eurreko baten komente gendun ez, borrokak ja ez dire txandakako ohiko Final Fantasy erako borrokak, ja pase dire 15 edo 7. remakeen erakusten biezan hori izta, ARPG erako edo akzinora bideratutako borrokak. Alan da oso ondene dauz. Eta beretan, Final Fantasy guztan batxon euren ohiko girotzi ez, fantasy mundukoa anime kutsu horregaz. Eta RPG joku guztan badatxo esan, adibidez, komentu dugun eurreko Final Fantasy-ek edo Kingdom Hearts eta alakoak, asko merezi guztiek. Trailer berri honetan aurkeztu batez be mundu ezer nolako izango dan, balistea ditzen lurralde bat ezagutuko dugu, eta bertan sei erresuma handi egongo dire, bertako pertsenaizek erregiek ez, erakutsi da bez. Eta orduen, ongo kasuen izango da politiki eta boterin arteko borroka hori, ardatza ez, gidoizen ardatza izango da. Nahiko txukun ez, faltan botan esan alako zozer Final Fantasy-etan. Eta hori ez da, epatu dugune akzinioa izango da nagusi, borrokatan topera bilko gara, Devil May Cry bat edo Bayonetta bat izango da moduen. Eta horretaz aparte, asko erabilko dugu zen gauza dire, Eikon inbokazioak, ez? Ifrit, Phoenix, Final Fantasyko betiko inbokazioen garrantzi pileko da biztori zen, ze erresumatako liderrak edo horretan bihurtuko dire. Eta ikusko dugu, kaiu moduko borroka arraldoiek, ez? Benetan, trailerra ikusten basa bizien, hemen Twitchen zauzenok bertan diko zuen, eta oso itxurona dago. Bai, egia esan, ez dakit espero neban alako askar kakotxa artean Final Fantasy bat. Ez dakit, azkenean baita remakea ez, horre egonda eta 15 be neiko puntxe eukizeban. Baina tonto pasatzen di urteak eta IP batzuk bai etaratzen ditue jokuak, Batez bezen nuen espero, 15. urtetako horren beste urte egon hostien, 15. berezizetez 13. bigarren parti zala, eta ni batxillergoan egoten nintzen horren trailerrak ikusten. Orduen bai, horren artien denbora pila pasizan, eta oin dabiz topera, epatu dugunez, 7. remake dau, horren bigarren atala. Gero, Crisiskoren remake be dau, eta biz topera. Baina alata be da la leche, esaten dozu, Final Fantasy amasei. Zebeste joku iruak dauka olako horren beste joku?
Bai, eta batez be hori, ezta? Hormeste joku eta ez dizenak baliabideek barriro erabiltzen, eta hori dena, dire joku barri-barrizek, bakotzen artien guztiz diferentziatu dauzenak, ez? Bai, eta hori, normalian danak eukitzen da bena maila minimo bat, ez? Gero, batzutan gaizki hasten dira, ondo hasten Hori dira, da. baina maila bat nik uste dut erakusten da bela. Bai, lana beti dago etxien, hori zalantzari parik. Eta ikusi Final Fantasy amalau, ez? Dala MMO bat, baina alatabe gaizki hasi eta ondo bukatzearen adibide bat da, ez? Eta oinoko bukatu barik, ze jarraitzen da espantzinoakaz, eta goza eduki pilloa ataten, orduen, hor benetan lan honain da bela Euskarinik zekoak. Hori da. Bueno, ondo baderitzozu, orduan oin bai, pasatzen ga edukietara? Ados, aurrera. Analizia. Bueno, oraindik lagatzen dut nik hemen Twitchen zaudeten ontzat trailerra fonduan, bai, ez dutelako nahi asko liatzerik, baina ez da honi buruz, bai. Batez ere, bideojoko zaleek garatutako bideojokoi buruz hitz egiten egon ginen, eta, bueno, aurrekoan komentatu ginen, software askeko ero kode irekiko lanei buruz, naiz zaleeko hobetutako frankizie ezagunak aipatu genituen. Oingoan kasu honetan, modekin sartuko ga, bai. Benetan, obra arrakastetxoenetan bilakatu dienak, ero, ez dakit, mod batzuk espero sana baino aratago joan dien buruz itzen gego, ez da, Lander? Hori ze da, ez? Zazkin batien, batanok amestu dugu joku bat garatxiegaz, eurreko saietan aipatu gendu moduen asko bilko ginen RPG Maker talakoakaz. Eta, klaro, beti egon gara pentsetan, arrakasta komertziala izango basan, asko sobete izango zala, ezta? Amets bat emoten deu honek, baina zorionez, hori bizi zen daben sortzaile asko dauz, eta ezagutzen dugu zen bideojoku bat janera, ez? Mod bezala hasitako, baina aurkeztutako mekaniken berezitxasuna gaitxik, edo sakontasuna gaitxik, parteko tituluek izeti lortu daben obra batxori buruz gabiz. Egize da, gaur egun talde profesionalek garatutako jarraipenak eta bestelako bertxinoak deko zila, ez? Ja, mod horrek beste gauza baten bilakatu dizela. Baina lare, hainbat urte lehen hau, komunitateik egindako lanari esker kaleratutakoak dire. Orduen, zizango dutxuet, seguru zerrenda honetan entzungo dozu zan joku gehizenak, edo danak, ja esagutuko dozu ezela, ez da harritzekoa. Ze bideojokuen industriako titulurik ezagunenan eta arrakastatxonan ibilbidie errepasatuko dugu, ez? Dana dala be, iaz pasen duen euren beretako jatortz ezagutzen, ze beretan zaila hitzen da, ez? Lagun arteko proiektu txiki bezala jaiso ziren honek, benek beste joku baten edo mundu mailako jokutan bilakatu dizela. Igual, jokatuenetarikoak izan lehizkela, ez? Horize da. Lehenengo hasiko eraneba desun, Damian. Hau da danok ezagutzen dugune, eta bai ala bai aipatu behar ez. Counter-Strikeri buruz gabiz, gaur eguntan jolastu dugu Global Offensivera, ez? Eguneko aldibireko izen milioi bat jokalarirekin, Steam plataformako eta bideojoko munduko titulurik arrakastatxonetakoa da. Global Offensive eta lehenengora baita, Bai, hori ze da, ez? Hortara danok ibili gara, lehenengora, edo bentsat 1.6 horretara ez mitikora. 1.6. Hori ze da. Hori ez da, 1.6 hori ja Valvek eruten ban, baina lan dabe, lehenengo bertxinoa garatzaiek sortunikoa da, Minle eta Jess Cliff Salik jatorrizko Half-Life abenturaren Gold SRC, source hori motor grafikoa erabilitze, sortu bin lehenengo Counter-Strike 1989 garren urtien. Lehenengo beta kaleratu bienak, horre YouTube, Twitchen ikusten zabizie, misinok itxi batzuk espazen ukitzen, 3 mapa, joko mota bakarra, baitutako rehen horrek, pertsonai horrek erreskatatzeko modalitatea, 6 barma eta 2 modelo desberdin pertsonaienak. Hau da, eduki aldetik oso urriz izan, eta espanek itzen gauz askorik. Alan dabe, zepaz esan, bideo joko salien komunitatiek laguntzi eskaini etxiela, bigaratzaile honeri, eta Counter-Strikeen edukizek sortzen ibili ziren topera. Mapa desberdinek adizkidek eta zagunek prestatzen bi esan, bai lehenengo bertsioan, eta bai gero jokuen ospie ja areagotzen azizarien, horre komunidadi topera beltze esan. Eta gero bere garaian grafikoki potentia esan. Bai, Half-Life bera, azken batien 1980 da, ez da uste, toker espan hauen? Hori uste dut.
garai hartan kriston esan, batez horren agaiutan olako joku potente izan da, eta counterrek hori dan hartzen ban, eta igual hasikera batien modeloak eta bai baziren oinarrizko hauek ez, igual asko burundiko guzen modelo horrek jatire amaierakoak ez, hobetu egote zirenak. Lehenengo horrek be ondo egote zirela esan bier da, igual testura aldetik eta apurbete, baziren be. Baina garai hartarako, osea, nire ustez impactatzen zeban. Osea, eskenean oso itxuta gare ontara, baina momentu aretan, claro, Doometik gentozen, Duke Nukem gentozen, eta badago salto grafiko bat, nire ustez. Igual batez egertzen zen testuretan dolan, ez? Modeloak bai baziren garai hartarako oso onak, eta ez da, mugimendu pilo bategaz eta holan. Igual testurak bai ziren batzutan, batez be modeloetan, ez zinule jakitzen zer egotezan hor, justo bazte, igual txalekoren batalako berezize, edo zanadalakoa. Baina, grafikoki pasada zen, bai Half-Life eta bai Counter, ez? Bai. Kanera hori, bideojoko salien komunidadiek esan behar da originaldasunik itxen bala ardatz, eta mapa aldetik adibidez, kriston zorakarizik ikusten du zen. Niko gandeko dez, ratz horrek mapa mitikoak ez, txikitxo zinela da atxe bateko horre komunien edo egongelan, hirugarren bertxin ustu zala, jostaiu den da baten zala, holako gauza originalak etxen bizan, ez? Eta mapa aldetik zorakari piloa, eta bai joku moto aldetik. Gero surf eta holako ikusi dugu, ez? Sekulako jarra hartu da behinak, niri inozi edo guzti horren beste, baina gaur egun jendi jolasten jarraitzen dugu. Eta hori komunidadik sortu niko modalitatea da. 1.6-tik ez pasatu, Alata be. Global Offensive ez ere bile da behin. Oso gutxi. Bale, botako dugu partida ere matea beste, hori seguro. Ez da gen nahi dozun, nerekin jolastea. Bentsat igual, kontrako taldean igual bai. Hori, ez da, esan dugun boduen 1989 zen moda kaleratu bien, kriston arrakasti lortu ban, eta 2000 urtien, Valvek modau bere ganatu egin ban, ez da? Eta azaroaren behatzetik aurrera, urte horretako azaroaren behatzetik aurrera, Half-Lifen erabiltzaileek jaisteko aukeri lortu bien, euren zerutza izatatik. Gero urte batzuk berandoa, 2002 urtien Steamera heldu zen, Counter-Strike, bere bertxinorik esanguratxunetako urtebete berandoa bestren esan, 1.6, ez da horren besta ipatu duguna. Nik izan, ez dakit zein egaz ezen 1.5 igual, izan daike. Gogoratzen az Bilboko pin baten ikusten duela lehenko biderrez, asoka honetan, omie juten izen asoka honetan, ikastolatik junde, da bertan egon zirela jolasten, lan sare baten. Eta gero, niretzako lehenko biderrazan ikusten ebana joku bet, ordenagailu desberdinetan, eta danak alkargaz jolasten. Claro, ni beti kontsolatan da holako zozerren ditzako zan, Ni 2000 baten. Ziber baten. Eta hori, horren hostien, karo, neban ezagutzen jokuen izena, zezebez, pinen hor korrikan apuro jolastu, eta beste leku batera. Eta urte batzu berandu hau, ziberleku baten ezagutzen neban barrero, eta hori bai, toper sartu nintzen. Bai. Beste denbora batzuk, Beste gara batzuk. Benetan. Ziberrak eta... beste gauza bat zan. Gane gogoratze dut, lehenengo ikusten mapi zala Mariona, Super Mario 94ko... Guria esan klasikoak, Dust eta hola. Bai. Horrek gehiago kostea bat zen, baina gaur egun zozagatxin mantendu dire ez, eta betiko mapak izaten jarratzen da. Hori da. Oso ondo, ez dakit nire duzun beste ezer komentatu edo pasatzen nahi urrengora? Urrengoa basoaz nahi bazun. Oso ondo, orduan. Bueno, urrengoa da joko bat, komentatuko duguna hemen behin baino gehiagotan. Ez igual gaurko saioan, baina bai aurrerago. Eta da kasu berezi bat, eta nahiko berria. Zergatik, hau Forgotten City da, Forgotten City jokua, oin jokua dana, mod bat bezala hasi izan, eta Nick Pierce garatzaile eta idazleak sortutako lan bada. Elder Scrolls 5, Skyrim jokua hartuta egindako mod bat da, eta kriston lan pila bat egin zeben modian, 1700 orduko lana ipintzen dau. Baina, klaro, nik uste dute joku osoa eta azkenian egin dabena egiteko gehiago izango dela. Claro, bai. Kurioso da, askotan Skyrim egaz entzuten dugu modak zelako da izen, Thomas de Train daulako gauzak, gauza berezi piloa, eta igual, olako... Ez beste zozer proposatzen daben modak, jokueko itxi bera erraltzen dabenak, astute geratzen dira, ez? Claro. Zein jenti gudeu Skyrimeko mundue edatxie. Claro. Ez que hau, azkenean da, zuk esan dozuna, aldatzen dau jokoaren funtza. Da puzzle estiloko aventura grafiko bat, baina, claro, Skyrimeko motorra erabilita.
eta narratiba ez lineara proposatzen dau, bai, argitu beharreko misterio interesgarriekin, eta hortarako erabiltzen da, motor bat, neiko modifikablea dana, zen nik uste dut beti ez, Elder Scrolls oso interesatuta dagoela moden komunitate hori bermatzeakin, ze horre bermaten dutza kristonetako bizitza jokuei, eta, karo, hori aprobetsatuta hasi joku bat egiten, eta, karo, iristen da momentu bat, non esaten da ben, ostra, moda hau eskutatik jako, da joku oso bat, eta ia igual merezi da gure motorra erabili, eta egitea, beste motor batekin egitea joku oso bat, eta kasu honetan izen bera mantentzen daben bideojoko propio bat egin zebean Unreal Engine 4 motor grafiko erabilita. Eta azkenean izan zeban, Modern Storyteller izeneko estudio bat sortzen dabe, eta 2016an salto hau ematen dabe, baina azkenean modetatik ontara pasu ematen daben jokuak, edo ez da nola esan, ero sortzen dian estudioak, ero garatzaileak asko die, eta bueno, hau da holako kasu poliz bat. Egia esan, ni jokora ez dut jolastu, baina gero eta beroago nago, azken aldian pila bat hitz egiten nabil honi buruz. Bai, horreko saio baten komentu daikogu, eta nik uste dut pasan urteko sarizetan, Game Erauntzeko sarizetan egon zala metiko. Eta hurrengo saio baten egongo da. Orduan, azkenean, esan dugun bezala, aventura grafiko bat, emoten dau misterioak eropuzleak konpontzeko edo asmatzeko aukera, eta dago oinarrituta Erromatar Imperioko hiri maderikatu batean. Bai, bidaiatzen dugu gara, eta denboran bidaiak dare, eta gero... Ba, ez da hori da, misteriza argitzeko hori, olako begizta edo loop baten ibilko gara aurrera atzera, ez da? Hori da, eta hilketa batzuk argitzi izango da gure bete beharra. Orduan, itxeringo dugu honi buruz gehiago, aukera baldin badokazue probatu, baina hori, kontutan izan 2008 bateko joku badala, Unreal Engine 4 egindakoa, eta lehenengo badaukala olako bagaje bat Skyrimen motorrarekin. Orduan, benetan, ez da, amaitutako joko bat ematen dau, eta merezi da bena probatzea, ez da? Zantzari parik, joku berezize, nahiko iragan berezize gazu batu dugu moduen, joku gizi da osolan Skyrimetik jaionikoak benetan dana eraldatxie proposatzen bienak, eta hori, guztetan badatzen olako aventura grafiko edo misterizoan kutsu edekien bideojoku gogoko badeko zuz, aporroen bizu bai. Badare, Skyrimetik irtendako beste joku batzuk, baina... Ezagutuko dugu bai. Baina kasu honetan igual ez dabe gero motorra aldatuta joku batekin, baina bueno, bai. Ikusiko ditugu aurrerago. Oso ondo, urrengora pasatzen ga. Urrengo modagaz hasiko gara nahi baduzun. Hau da beste jokuet mundu guztiak ezagutuko duzuna, PlayerUnknown's Battlegrounds, PUBG. Eta honen historiz oso nazgarri da benetan, Brendan Greene garatzaile irlandarrak arma birako inban DayZ mod mitiko horrentzako beste mod bat, Battle Royale ditz izana. Hortxe hasi ziren Battle Royale generoan astapenak ez. Baina, hori esan lehike orduen DayZ hau beste mod bat izen da, modaren modetik jarri bala martxan Greenek bere proiektu ez. Horren ostien, armaren hirugarren atalerako Battle Royale moda prestatu ban barriro ez da, baliabide barrizekaz eta. Eta lan honekaz, lortu banazan Sony Online Entertainmenten arreta edakartzi ez. Honek proposamen baten txien, H1 Z1 tituluan King of the Hill bertxinoak garatziko kontratutu bien, hau beste bideojoku ezagun bedala. Eta horren ostien, arrakastatxo lortu ostien, Blue Hole Studio korearrekoak Greenegaz harremanetan jarri ziren akordio oso bereziba proposatzeko ez. Hortik abiatu zen PUBG Battlegroundsen garapen prozesue. Eta akordiz horren barne, Greenek 70 bat garatzei osatutako taldie jaso eban, ez? Ez dakitzi, mod batetik hasi eta olako talde potentie lortzi, azken finien. Ordutik ona, ezagutu dugutanok ezagutzen dugu PUBG, kriston arrakastiz izan, Battle Royalean benetako aztapena edo bentxete boom hori horrek emon bala esan lehike, gero hortik jaizo dizen danakaz, ez dizela gitzi, untxe komenteko dugu, ez? Lako oinordekoak edo areriak ipidau zen.
Bai hori, kaleratuta 3 hilabetera PUBG honek 5 milioi alde baino gehiago saldu bazan, arrakasta hori ziurtatut egon zan, Xboxeko estandarte bat izan zan, gero Game Passien behortik gurre boten ibili izan, ez? Baina zelan ez, ezin gara geratu Fortnite aipatu gabe, ez? Epic Gamesen bideojoku ikaragarri ospetsu hau, hasikera baten esan Battle Royale moduen jaizo, sormen eta olako biziraupen bideojoku baza, igual Minecraftekin harreman gehiago eukitzen bana, PUBG-gaz baino. Baina ikusi bidenien Epickoak zelako arrakasta joki ban PUBG honek, eta euren jokuegaz antzeko zuz errein albiela, hortik jaizu zen Fortniteen Battle Royale mekaniki ez, edo generoa atala esango dugu. Bai. Eta, klaro, hor ja, lizkarrak sortu ziren PUBG eta Fortniteen artien, batez ben ikustot zaldien komunidaden artien, ez? Bizien arteko pike hori egon da betidanik. Eta plagio, salaketak, leporatxik egon dire. A ber, Bluehole-ek berak, bai. Bai, dut, jokoko arauak pixka diferentia, ziren. Azkenean PUBG ordainpeko joko bat izan za, bentsat hasieran, eta Fortnite ez? Bueno, badago... Eta Fortniteek beti irundeu zeuren, beran sormen atal hori belun ban, Battle Royale aldera. Orduen bai, ikusten duzuz eta desberdintasun nabarmena dire, baina gero bera ardatza ez, hau da, 100 pertsona batu mapa baten, eta mapi hori, ez da? Bertan garatzen den bakarra, Battle Royalean azkenien funtsu hori, ez da? Ez da holako gauza barritzaile bat, zera aurretik begote ziren guzaren bat edo beste, deia horregaz. Ez, baina argi dau Fortnitekoak kopitzen txela, zeuren bidie jarraitzu biela, oin hori zilegidan edo ez, hori euren engaratza egin esku egongo da. Bai bada egize Bluehole-ekoak, estudizoko honek ekintza legalak hartu bizela, plagioa leporatute, baina berak Brendan Greenek, espan horren beste arrazo benetan, berak esan man, Battle Royalean generoa azteko, berantzako azken batien, horren askundie onuragarri zedala, eta alako titulo gehiago ikusi nahi bazala. Orduen, gehiago izan zanez, enpresan arteko edo zalein arteko pike hori, garatzaien artekoa baino. Eta DayZ eta noizkoa da? Akizu? Muntzu izango dutxut, ustotxuk batzuk izan bazan, baina ustot 2000 eta 15-ko dala, okerrezpan hauen, harinoko egual, 2013ko da bai. 2013. Deporatxo deko benetan, Bai, eske, esaten dut, neguan pentsatzen Battle Royale pelikula noizkoa da. Nahiko zarragoa, zer da hori, 2000-koa apurruta dinauko egual. Estilo hori emoten dago. Bai, hortik jaizota, ideak beti egon dire, hor. Ez da, nik usto counterren moden bat edo modalitateren bat hortik jungo dela, ez? Bai, 2000-koa, 2002. Espainia, baina 2000-an egin zan, usto, Japonean. Japonian. Eta, bueno, kriston pelikuloia da, eta berez funtza hori da, ez? Neri pentsate gatena da, ez dakit, implementatzen da bela hori, kontzeptu hori danak danen kontra, esartzen dutzana baita, zela da, ibilgailuak. Bale, joku askotan ikusi ditugu, baina multiplayer batean baita, ez? Battlefielden eta ikusi izan ditugu, baina ez dakit. Olako frenesi punto bat emoten dutza, ez? Hori da. Danari, daukala hainbeste gauza, benetan jostagarri egiten dela. Batez be Battle Royalean mekanika horregaz, ez? Mapako puntu batzutan ezin zara lagon, orduan askotan ibilgailuek hortarako balizo dutxue, hortik alde hitzeko, sainuen bidezuz, kudeatu bidezuz, ez? Hori ondo mantetzen dago. Bai, gero badaukana da, pixkat, ikasketa kurba altua, nire ustez. PUBG-ek. Ez dakite Fortniteen kasua hori dan be, bai? Igual... Nik uste arrazoi desberdin egatxik, baina bai. Eraiki ez dala egin bihar, ez, uste? Hori da. Igual oin errezago izango da. Bai, hori da, ez da, igual PUBG itekona da mekanika realiste hauek, ez? Arma gaitxik jaizoniko joku izen da, arma dala tiro joku oso realista bat. Hortik jarraitzu eban, da orduen bai bada egize, jolasteko, pasientzize, zehaztasun izkatzen da, igual Fortniteek ez horren beste. Fortniteek zuk izan dozu moduen, eraikuntza aldetik hor ondo manejeti eskatzen ban, ni adibidez oso traketxan az, horretan, eta nintzen gai. Oin, modalitate hori, kendu ez, alboratu indabe eta aldozu jolastu eraikuntza barik, eta egiz izan probetako gogoak emoteste salde batetik, baina bestetik bilurre emoteste, horren beste gauzagaz, ez? Fortniteen dozenaka eguneraketa eta barritasunegaz bilurre emoteste horra jartzik. Bai, niri Fortnite, ez dakit. Emoten doz pereza handiagoa PUBG baino, eta PUBG jolastu izan du lagunekin, eta benetan esperientza
atsegina pentsatze jat. Gaur egun hori ez da azkenien Call of Duty Warzone, Apex Legends eta loko alternatiba pio deko doakoak dizenak. Eta azken batean PUBG zer erabaki ban, bera doakoa izeti ez. Oin urte hazikeratik, 2022 hazikeratik doako formaturi garo zan. Eta gaur egun ezer ordan jo barik, jolasteko aukeri dugu. Bertan momentuen, joku erosi pien antzako kolpetxu izan, baina bai badagize urte pila deko zen joku edala, ez? Eta Etzan oso garesti egiten bez, nik uste 20 eurotan ero lortze zala. Eta ganera gero Game Passan egote zanta dana, orduen, ez? Nik uste neko trantzizio... Nik uste erosi zebena bere garaian, eukizoan 2 urteko ero abantaia ez ikasteko eta ez, esatut, lehenagoti jolastu izan zebala, eta gero pasau zan denborea, bestia sartu zian, ez? Baina hola, pare bat urte aguantau zeban, ez? Uste dut. Bai, injartxu bitzen denbora pilo baten, eta... Pagokua, noiz izan zen duakua? 2017 urte zan, 2016. Orduen egon ziren urte batzuk, hori ordainpeko esan da, gero nik izango neke 2020 bueltan harintxo hau Game Passin egon zala, eta 2022 zikeran doako formaturen pasela. Hori urte batzuk, esaten dut, a ber, 20 euro gaitik baldin bazare, 5 o 6 urte itxointzen. Ondo da, bai, benetan ondo da, eta... Ez da inor ofendiduko, horpeti izaten da, faenia, erosten dozunean aste bete lehenago. Hori bai. Erosten dozula Sims lau aste bete lehenago, eta gero ipintzen da bedoakoa, eta esaten zu, bueno, a ber. Hori da, horre ja garatzein esku dau tiru buelteti eta ez, baina bai, betiko faenia da, bai. 2 hilabeteko, ez dakit, bai. Eta aparte, nik uste bai, argi gonzala momenturen baten, free to play paseko zala, komentu dugune, ez? Horren beste alternatiba gote ziren, doako formatu, eta ganera saga sagun hauek, Call of Duty bat, PUBG esteko zerreitzeko horik horren kontra. Orduen, erabaki hori hartu nien bierbien, harino berandu hau, edo bigarren joku bat atara doakoa sana, listo, eta... Ez, nik uste dute jugada hona, gala. Gero, aparte, Warzone eta honek, ez dakit, oso desberdina pentsatze ganderi, jokuak. Izen lehike, nire izan, tiro jokuen salina zen arren, Battle Royale honek apurbete alperkerizien botesti, ez? Azken batien partida luzik izaten dire, edo sola hurrek eta barria ziberzera zikerati jolasteko. Guztizadoz. Honek netzat importantea eukitzea karrako denborak oso murritzak. Hori klabia. Eta zeuk lagunek eukitxe. Lagunek asko badasun betiko lez, honek hobetzen dire bider mile. Bai, eta gero ni banaiz oso Call of Duty salia baino, niri Black Ops 2 gustatzen jaten, pila bat. Eta oso partida motzak, oso espazio txikian. Hori da. Oso desberdina da. Ni beti zenaz, arena zuterran esali eta Call of Duty batez Black Ops eta honek antxekotasun handiz edeki, ez? Eta PUBG adibidez tirokatzeko kiston zailtasuna hartzen dutzat, pentsatzen bape erresa. Ez dakizu, benetako momentu erizten danean, gero ja bukaera aldera ondo, baina hasiera piloa kostatzen jata. Pasatzen zinuan, partida erdia, baina gehiago, bilatzen lekuak, gauzak hartzen, ez dakize lagunekin joaten leku batera, eta gero bukaeran ezin gana gauza hondirik egiten. Niretzat, ikasketak urrua oso antua baita horregaitik. Pasatzen dozu partidaren zati handi bat, jendea topatzeko lehenengo. Eta gero ja behin topatzen dozunean, gara dagozu, ez dakitzen minututatik, 40 minututatik, 2 ikasteko jolasten tiroka. Ja, eta hiltzen bazaren amaitxo da partidea, azkenien. Adibidez, Warzonek hor ondoitzen ban, nik gizia guztiaten, hiltzen bazinen, hori da, aukerik gizien barriro azteko. Eta igual da nantzako zan honena, aukerarik honena, baina hasi berrize bazaren ikustu pila eskartzen dala, ez? Bai, ikasteko eta aurrera egiteko kistan aukera hona da. Bai, zebestela esan dugune, partik atiri zen edo minitxu batekoak, edo ordu betekoak, eta tarte hori kudeatzen jakiren bidezu, eta zema denpora deko zunzuk, azken lio bat izan like. Bai. Bueno, nik uste dute hau jandala, azte betez, aritzen txakurra hor daukagu, espiritua, eta urrengoan abere danok egoterik badaukagun. Mila esker, Lander, hemen egotegatik. Zuri, bai. Entzun gaitxu zuen guztiei, eta entzungo gaitxu zuen guztiei. Eta aste hon auki, eta, asko jolastu. Agur. Horize da. Onde bili.